Ametxenen lana ikastea naiz. Kuku, ni kukuan lakoa gaiz. Notena joatzen duen bakoitzean, abenditxo bat egiten dut. Ni robot jostailu bat naiz pipi eta gauero kuku erlojuarekin jolas egiten du pipi. Julio izan duzut egitari ospetsua. Eta git banana bere naiz telebizten aterako nahi gauean Juliorekin. Ring. Bai esan, bai aita. Ez zaretela torriko? Lasai bai, konponduko gara. Agur! Kuku, kurrazla, zinemara, joango mendira, aparia bera, ezestatu bera, kuku. Zinemara joan direla. Ez da? Ez da lehenengo aldia. Bai, eta afaria, dugu egin bezagun esan dit. Tira bat. Hasi beharko dugu. Zer jan dezakegu? Oskainuan porroak eta txampiñoiak ditugu. Porru salda eta txampiñoi tortilla zazekegu egin. Ados? Ederki, irakurri ezazu porru saldaren errezeta. Uran zutan jarri. Lehenengo uran zutan jarri. Ondoren porruak garbitu. Horretan ari naiz. 6 xaboi puska bat. Boto uretara. Xaboi puska bat. Nola? Ja. Xaboia botan porru zela garbi aterako ditzakegu. Xaboio botako baino zer jango genuke txotxero, zeuk egin porruzela, nik tortilla egingo dut. Neri ez bota tortillara gatz mesedez, ongi. Porruzela presagu, hementxe falduko dugu, ez jangaren hobeto, ez da? Bai. Zapaldu pipi. Ene, orain ere lurrenetan nahi zaude. Noski, arrastaka nabil, ia pilarik gabe nago eta pipi. Eta nola kargaditzakegu zure pila? Hori eresa da, tonilozko ogitarteko bat, ematen bat idazue, horreala indatuko naiz pipi. Tira bat, platerkarat. Guk ogitartekoak prestatuko ditugu. Zuk bitartean, ustu zazu telebista. Ez dakit, horregaino iritziko naizen denaren areiginduko nahi pipi. Kuku. Amazkitu orainte egi amatxera endika dugu tatamete. Kuku. Kaixo ikusiok, beti martxan programa hemen txasiko da. Musika programa duzu hau, gaua musika zalaitzeko. Lehenengo Julio kantatuko digu atera berria duen azken kanta aurrera Julio. Utsutan zatzen naizenean, loreak urestatzen ditudanean, olatuak ikustera, guazen naizenean, guztitzen nahi beti. Eskerrik asko milas. Hau programa aspergarria. Bai horixe. Aizu, tortilla oso atzea dago. Zure tortillari ez diokatzik bota. Gauza arrago bat da. Zigana jazterena. Pilak erratzen ari naiz pipi. Pilak erratzen
kantari bera hotzatzeginarekin alaituko gaitu gaua. Ondorengo abestia nire sakunari eskaintzen diot. Gaur urtebetezea baita eta udaberriko larea baino ederragoa zarelako. Maite, zaitugu, gorrika tximista beizan mezkarra zarelako. Maite, zaitugu, maite, zaitugu, maite, zaitugu. Kuku, gaueko hamaiketak gelditu dira, telebistari begira saldu eta gero. Kuku, kargatu naiz pipi, kargatu naiz pipi, amara jasako pipi. Eta lentzera egingo dut pipi, eta lentzera egingo dut pipi. Kanala saldezazunko ere, lo geldituko gara bestela. Kanalez aldatu behar duzue? Lan, ez gaituzue ikusi nahi ala? Zuen programa oso espergarria da, ikusleuna uste duzue. Hau porrota, telebistatik bidalituko gaituzte. Lanik gabe geratuko gara. Ez zaiteztek kezka, etorri gure etxera eta etxeiko dugu hemen. Ara joan baina nola? Ni anime magikoa ditut, begira. Zenki dramatik atzean zaitezte ez gara. Oa, Julio, telebistatik atera gaituzte. Zer egin gezezakegun lanik ez galtzeko? Robota eta biok bezgaude zuen laguntzeko. Lagunduko aldi guzute programa entretenigarriagoa egite? Bai noski pipi. Lau elkarrekin jarri hor eta prestatu. Kuku, gaueko hamaia. Telebistan katzera programa baten diteko atzegina goma. Kuku. Pipi. Zamatzen namo dugu pintagon hemen kamara fokoa. Lageratu gara metxe. Robota mesedez, ekarri ezazu edaronkitxo hartu. Baina, non dago robota? Beira, metxe, robota eta kuku errukua parten barruan daude. Kaixo laguno, gau programa berezia eskainiko dizuegu. Pipi. Gu aurkezle